honek ematen du gaur egun ja oso barneratua dugu eta en fin ja gure diskurso kolektiboan dago. Gau, argi dago baita ere hau hartua dagoela Mikel Sororen liburutik, ez? Navarren Estado Basko edo en fin, ezagutzen duzuen horretatik. Eta azken finean, vale, pues izan daiteke ja gauza ezagun bat, kasi esango genuke topiko bat, baina oso ongi islatzen du errealitatea, ez? Eta ikusiko dugun bezala Nafarroko erresumaren sorreran hori estaduen edo euskaldunen markatu. Euskaldunen estatu bat izateko beharra oso oso importanteko zientzia. Oso hasierakoa, oso embrionario esango genuke, baina ezin dugu pentsatu baiek aizken finean primitiboak ziren, baina tuntunak, ez? Alegia, eta seguro konturatzen zirela, hori ez, erronkaritik enkarterrietaraino bazegoela amankomuneko zerbait. Ez, zerbait horretan noski, hizkuntza oso oso importantea da. Eta orduan, azken finean, erronkaritik enkarterrietaraino, baraia horretan bidaiatuko zuen pertsona batek berehala somatuko zuen, hori ez, antzeko ohiturak, ohitura sozialak, ohitura politikoak ere, herrito funerarioak, ez, eta noski euskararen edo hizkuntzaren konstatazioa. Testu inguru honetan, ezta sortuko da momentu batean Iruñeko erresuma edo gero Nafarroa deituko dugunak. Kontestu kultural, ez, honetan. 9. mendean, zuzen ere gorpuztu zen hasierako erresuma hori. Azken finean, momentu horretan, baskoiak, euskaldunak, askoz ere, haiek baino askoz ere indartsuagoak diren, beste herri batzue zinguraturik daude. Eta mendeetan zehar ikusi dute desfilatzen Euskal Herritik, haiek baino askoz ere antolatuagoak zeuden herriak. Eta azkenean, haiek beraiek somatu zuten horrelako zerbait sortzeko beharra. Nola gertatu zen, ze prozesua izan zen hortarako, ez ezaguna dagoetzat. Badakigu lehenago Nafarroako edo Iruñeko erresuma gorpuztu baino lehenago beste zaialdi bat egon zirela, ez Pirineos bestaldean batez ere, baina ez ziren Nafarroako Iruñeko erresuma bezala bezain ongi kroniketatik dakigu, haien kroniketatik dakigu, etengabe enfrentatu zirela, ez, baskoiak eta bizigotuak. Ez da egia garri batean esaten zen, eta Tomuit Baskones edo delako hori agertzen zela kronika guztietan, literalki ez du horrela jartzen, baina kezkatzen, pizkate, bueno, bilatzen baldin baduzu ze esaten zuten beretan kroniketan, egia da, Tomuit Baskones ez duela esaten, baina esaten dituzte beste gauza batzuk oso oso antzekoak. Adibidez, ikusten zua Reciario, Recaredo, Leo Vigildo, Euriko, Suintila, Wamba, Gundemaro eta noski Rodrigo, azkenak, ez guztiek jaso zuten haien kroniketan euskaldunen baskoien aurkako burbuka horren zerbait. Ez, eta aipatzen dute, Baskonia de Predatur, ez, bueno, zakuratu zuen Baskonia, Euskal Herria, edo, bueno, edo moztu zituen euskaldunen arrokeriak eta hori ez, eta erasoaldiak, bueno, en fin, ez, Baskonek dezibit, Baskonia eparte zirrediku. Aldetik, baita ere, presioa egiten ari den beste aldi bat. Beraz, ikusten duzue toki guztietatik momentu ezberdinetan, baina belaunaldi baskoiek, nafarrek edo euskaldunek ikusi zuten, jasan zuten presio handi bat. Muga guztietatik eta norabide guztietatik. Hori dela eta momentu batetan, hau gorpuztu zen erresuma baten itxurarekin. Besteek zer egiten zuten ikusita, baina beste egitura, antzeko beste egitura bat sortzeko beharra sentitu zuten. Eta lehenengo berrea ezaguna da, Eneko Aritza izango da, 1781-etik aurrera bakar-bakarrik, Orreagako bataia eta 3 urte beranduago, dugu ja pertsonai hau bizirik. Beraz, testu inguru berean gertatzen den zerbaita. Bueno, salto bat ematen dugu, esan izuen lehen saltoka joango ginela, eta kokatu gaitezke momentu ja, bueno, gailurrean, ez da, Nafarroako erresumaren gailurrean. Hori gertatzen da Antso Nagusiaren garaian, hor 1000 urte inguruan gertatzen den zerbaita, eta momentu honetan badugu Nafarroa, segurazki Iberiar Penintzulako erresuma indartsuena. Antso hirugarrenaren garaian denatu zuela ja, hori ez, minorizatu izan balu bezala, baina, klaro, gauzak ez ziren atera berak diseinatu zituen bezala. Ez berak nahi zituen, hor, azteko semeen eskuetan egongo ziren konfiantzazko
pertsonen artean, semeen artean, kokatu estatu tapoiak, balira bezala, konderri batzuk babesteko Nafarroa. Hasiera batean berak diseinatu zuen bezala, beste semeak ez ziren erregeak izango, baizik eta kondeak, eta gainera izango ziren semen nagusiaren pasaioak. Zer gertatu zen? Ba, ez zutela hori errespetatu, ez? Eta hain zuzen ere Ramirori eman zion Aragoin, Fernandori Gaztela, Gonzalori eman zion Ribagorza, eta egin zuten lehenengo gauza izan zen, haien burua errai bezala konsideratu. Eta ez bakarrik hori baizik eta hasi zirela politika erasokor bat anai zaharraren kontra. Eta bakizue, azkenean, ez hil zutela, zeme nagusia, herederoa, haien anai nagusia, hil zutela, Atapuerkako bataian, 1054. Eta, klaro, momentu honetatik aurrera, bai, esan dezakegu, ja, beste Nafarroa bat, azten dela. Ja, ez da lehenko erraldo jori, baizik eta beste kontzeptu bat. Behar bada importanteena eta irakurketa interesgarriena honetan, da, ikustean nola antxo hirugarrenak bere semeen artean, banatzen duenean, erresuma, eta seme nagusiari eman nahi izan zionean, bere lurralde patrimoniala propioa konsideratzen zutena, benetako Nafarroa konsideratzen zutena, ze lurraldeak eman zizkien. Eman zion, Nafarroa garaian, garai horretan birkonkistatua zegoena, soilik, baina gero, Errioxa, Araba, Gipuzkoa eta Araba guztia, gehi, Gaztela, Zaharraren franja zabal bat baita ere mendebaldean.